zuzenean gaude. Oso Hori da. ondo. Bale, aurkezpenak eta bagoaz. Bai, Pi. Goizerokoan jarraitzen dugu, goizeko 10:38 minutu ditugu, eta bagoaz sustatuko lagunekin bat egitera. Bueno, gogoratzen dizuet, saio hau entzun gai duzuela hementxe irratiaren bidez, eta ikusgai Twitch bidez, sustatuko kanalean ikusgai. Luischo Fernández prest, egunon? Egunon. Zer moduz? Bueno, pues albiste gazi gozoekin. Bueno, Proiektu propio baten lantzamentu egin genuen astelenean, eta espero bai, nuen azkenean zuzeneko honetan azaltzea, ze aurretik ere aipatu genuen, eta motorrak berotu, sorpresa bat bai. bazetorrela, eta Hori, gaur egun esaten da hype egin genuen. hype, Hype bai. egin. Hori gertatu zen, baina, Hype bueno, hori kiteguzu zein zen. gau pasap larri batekin amaitu genuen, eta Bueno, biharamuneko gogorra. Bueno, ze iritsi eh, zen astelehenean, Luisjo? egunean behin bezalako eguneroko erronka batean oinarritutako joko bat eta Vale. aplikazio bat Mhm. egunean behin egin duen enpresa berak egina, Bi. Kodesintesek Mhm. egiten du sustatuko zuzenekoa egiten dugu Kodesintasek eta segura Bai. irratiak. Eta, bueno, beste gauza batzuk ere, eta proiektu propio batzuk ere egiten ditugu, aplikazio Mhm. hori egunean behin arkastatxo izan da 6 urtean, eta ilusio handiz, beste bat jarri dugu martxan, Bai. Taxania izenekoa. Vale. Bi egune, bueno, aurreko egunetan froga batzuetan eta lagun batzuk ibili ziren, uste dutzuk ere probatu zenuela, Bai. egin zenuen erroreren baten deskribapen bat bihar izen egun, bueno, Bai. proba fasean Mhm. hola zebilen, baina, bueno, erroretxoak eta konponduta zeudelakoan, astelenean, Bai. eta bi egunetan, bueno, ia 10.000 jokalari gehitu ziren, Mhm. eta bakoitzak bere partida jokatu zituen, baina potx egiten zigun sistemak. Vale. Errore batzuk egon zian, Aha. baina batez ere erabiltzaile karga horrek morrontza batzuk ezarri zizkigun, arriskatua zela jokoaren jarraitzea, Mhm. eta 58 orduren buruan giltzakin itxi behar izan dugu. Mhm. Bueno, Bueno, doiketak egiteko. Egiten dianean aplikazio batzuk, hola, eta jokoak, eta egunean behin, eta hola, eta lanzatzen bai. duzunean, bueno, espero duzu doiketak egitea jokoa martxan dagoen bitartean, eta intentzio hori geneukan. Mhm. Baina, bueno, jokoaren eskalak egunean behinekin alderatuta, egunean behin 40.000 jokalari egon arren, Bai. honek Googleen mapak eta bistak erakusten zituen, eta horrek gure eskuet zeuden beste morrontza batzu zekartzan, eta 10.000ekin arriskutsua zen hor. Jarraitzea, eta horregatik eten dugu, eta doiketa horiek egingo ditugu, isilpean, eta berriro probazko jokalariekin, akaso deituko dizugu, anaitze begira zelan dabilen orain ondo dabilkizu. Bueno, Vale. erakutsiko dut ala ere Hori da, zertan datzan, zertzan. Taxania zertzan, pala, eh, partekatuko dut, Mhm. Bueno, uste hori dut ikusten dugu, bai. ikusten da, Jon, bai, ikusten da, Bai. eta primeran, bueno, pues, egunean behinen bezala, Bai. baina mar galdera beharrean, bi argazki kokatu behar dituzu mapan, ahalik azkarren. Vale. Eta, bueno, pantalla bidezko alako jokalditxo bat egingo dugu, Aha. eta, bueno, orduan atzera kontu bat ere planteatzen Hori zen, da. orain ikusten dugu mundua, baina bi tag da etiketa Bai. zean, ingelesez, eta hortik zetorren bi tag edo bi etiketa planteatzen genituen. Etiketa bat zan mundua, eta bestea Euskal Herria.
Aha. Izena, pues, pixkat hortik zetorren. Bueno, aspaldiko proiektu bat izan zen, kohesiontasuna hon ja 4 urtekoa, eta Ah, Xania wau, original vale, bat egon zen. begira. Berpizten denean horretaz hitz egingo dugu ere. Bai, bueno. Aha. Eta, orduan atzera kontu baten ondoren, tak, agertzen zen, Irudi irudi bat, bat, baina argazkia. irudi mugikor Vale. bat. Mhm. Pantailan egin zenezakeen atzera buelta, goruz berutz ere bai, kale baten baldin bada, eta orduan hori kokatzera, Mhm. erabakitzen zenuenean, bueno, hau izango da honako Bai. bazterra hau, hurrengo urratsa zen mapa bat agertu, Eta mapan kokatu. Euskal Herriko mapa Euskal Herrian kokatuta Mhm. agertzen da, eta mundua Euskal Herrian kokatu da, baina Europako mapa batean eta mugitu Hori zen. da, ze lehenengo irudia Euskal Herrikoa da, Euskal Herriko txoko Bai, bat, halaxe eta zegoen jokoa. bigarren irudia Mundukoa. nazioarteko irudia. Bueno, munduko mapan, pentsatu baduzu, hau, Amsterdameko Aha. Herbehereetako bazter bada, egingo zenuke, egin daiteke zoom, ariketa puntu Zehatzen zehatzenera, aitzeko. ez? Mhm. Batzuetan, iruditu pentsa dezakezu, bueno, honek tenplu japoniar bat dirudi. Eta orduan, Claro. Japonian kokatu dezakezu, baina Mhm. Eiffel Dorrea agertzen bazaizu, Agertzen eta baldin Eiffel bada, Dorrearen bai. bista batzu bazauden, pues, Mhm. egin dezakezu zoom Parisen zehar, Claro. aber aurkitzen dudan Eiffel Dorrean dagoen zehazki eta Hori da. txak eta bidali eta orduan gero puntuak eta bat ikusten zenuen, Mhm. bi puntuak mapa batean, hemen ariketa batean Bretainiako dukeen gaztelua kokatu genuen, norbaitek kokatu zuen Parisen, eta bueno, pues, Eta Nantesen 300 zen. kilometro zegoen, baina, bueno, Mhm. segundu gutxitan egin zen, eta, bueno, batuketa batzuk zeuden, eta, gero, puntuak Hori eta da. batzuk, eta sailkapenak zeuden, ikusten dugun bezala hemen, baina behan dago beste ikono bat, pertsona bakarra agertzen da, norberaren profila, eta Bai. baina pertsona multxotxo, bi laguneko multotxoa agertzen dena, taldeena, eta bueno, bi egunetan, 10.000 jokalariz gain, 1.000 eta piku talde sortu ziren. Wow. Eta, bueno, pues, hor zegoelako, egunean behinen gakoak aplikatu nahi izan ditugu, Bai, hori da. moztuko dut. Hau, Mhm. egunean behinen gakoak aplikatu nahi izan ditugu. Mhm. Batetik, Euskal edukia, Bai, aplikazio euskaraz dago, baina hori baino gehiago, bueno, tag edo etiketetako bat Euskal Herria zen. hori da. Bai. Euskal Herriko bazterrak. Batzuk ezagunak, eta beste batzuk ez. Toki ezagunak aurkitzea zaila da. Zaila da. Claro. Zer dakigu kokatzen, Guggenheim Museoa eta Donostiako Kontxa. Bai, eraikin ezagunak edo Bai, bai. baina hortiz aparte, Mhm. nik zer dakit, gauza ezagun bat izan daiteke, Sestaoko udaletxea. Claro. Bai, bai, bai. Baina Sestautarrek ezautzen dute, eta Hori da. bueno, pues holako leku asko zeuden, baina, Bai, bueno, eta mundukoak ere, pues hori, pues, ezagunak batzuk, eta beste batzuk, ez hainbeste. Bueno, bai. orduan, baina Euskal Edukia, interes gako bezala, Mhm. eguneroko erronka bat planteatzea, hau da, eta laburra, ez Candy Crush bat egitea, Baina batzuk bai eskatuko genuke bat baino gehiago izatea. Hau da, bidia bat. bueno, gu Pare. ludopatiaren kontra gaude, eta ez ditugu ez dakit zeintzuk dian zure bizioak, baina ez dizkiogu gehiago gehitu nahi zure bizioei, Bueno, eta hau hau erabiltzaileei. izugarria da. Hau badago joku bat antzekoa dana, mundu GeoGuessr, mailan jolasten dana. Izugarria da ikustea nola jokatzen duten joko bai, horretara. Osea, bai. Ideia hartu genuen GeoGuessr mhm, delako joku horretatik. joko hori, eta Mhm, beste klon batzuk, OpenGuessr vale. eta antzakoak daude. Uste dut egunen baten erakutsi genitula mendikan. Mhm, Baina munduko bazter, esango dugu, ausazkoak agertzen dira gehienetan. Karretera bazter bai, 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 batzuk, bai. baso bat, eta jente esperto horrek zuhaitzen, ostoen, Bai, bai. itzalaren koloretik igartzen dute hau ze latitudetan dagoen, eta ze baso mota dan, Bai. eta ze Gero beste arrebueltatan bat dagoen. oso Bai, kuriosa izaten dela, gero berriz ere martxan jartzen baldin baduzue jokoa, ba, pista batzuk erabiltzaileei. Beste batzuk ikasten dute ere, lurreko marrak, karreterako marrak. ara.
Bueno, Eh, osea, eta gero Googleen kotxea, ze karo herrialde bakoitzan kotxe bat erabiltzen da, bai, kotxea ezberdina izaten da. Kotxea ere, ze kotxe erabili duten herrialde bakoitzan ere ikasten dute, ara, jakiteko begiratuz, a ber, bai, bueno, eh, osea, izugarria da. guk, pista horiek izan beharrean, Mhm, tokien datu basea, bai, Wikipediatik atera begira. dugu. Mhm, Eta, orduan, ez da, Bizkaiko basoak, baizik eta Bizkaiko udaletxeak, daude. aha, Sestaokoa, plaza baten bista bat, da. mhm, Nafarroa, zabala da, baina, claro, argazkiak herri txikietakoak herrian bertan ditu, eta batzuetan kartela ikusten da, sartzen ari zara, bai, eh, zer dakit, esango dut, Nafarroa horrela, Zúñigan sartzen bai, nahi zara, Zúñiga terrenoa, kartela ikusten duzu, mhm, gero jakin egin behar da, non dagoen Zúñiga. claro, claro. Ez? Eta emaitzetan ere Wikipedia lotura dago. Aha, begira, Hau da, ze ondo. eta gero, kargatu genituen ehundaka toki horietan, ezagunak ere dago, Eiffel Dorrea dago, Niagarako ur daude, Bueno, bueno, orduan, ez dira Laponiako baso galduak, baizik eta zerbait esaten dutenak. Edo erreferentzia dutenak, eta euskarazko mhm, Wikipedian lotura dutenak. Orduan, bueno, tenpluak eta hori, Indiakoak eta Japoniakoak ere badaude, ez dira mhm. Indiako edo Japoniako errepide bazterrak, baizik eta tenpluak. Eta gutxienez, igarri daiteke estilo honengatik, bueno, hau Nondik anabilen, ez ez? da katedral gotiko bat. Hori da. Bai, bai, bai. Beste zerbait da, eta Mhm, jokatuko dut hasian. Bueno, gako horrekin egin mhm, zan, egin du. eta berpiztuko da, e, Bueno, kontu horiekin. E, eta, bueno, pues horixe da esperantza daukaguna. Bueno, bueno, hori da, proba fasetan, bai, aldaketak, agian proba gehiago behar zuen, badaude sistema batzuk eta eh, erabiltzaile faltsuak aha, gehitzen dituztenak aplikazio baten. Akaso alako bai, teste, doiketa batzuk egin ondoren alako testeo bat egingo diogu, eta itzuliko eatzen. gara, bueno, aplikazio instalatuta dago, mezu bat agertzen da, kendu nahi duenak kenduko dira batzuk, ja, gainerakoei abisu bat iritsiko zaie notifikazio bat berpiztu da. Bueno. Igual indar gutxiagorekin eta espektatibak jeitsita, 10.000tik geratuko gara hasieratan erdian agian, bueno, ez dakit. Indar berdinarekin aurkeztuko dugu, Luistxo. Bueno, zuek bai, hemen Bai, eh, bai. konpintxatuta gaudelako, Ora segure irratia eta bai, eta bai. sustatu. Baina, Bai. bueno, bestea, ikusiko dugu. Mhm, hori da. Bueno, pixkat hori zan aurreko asteetan, ezagutzera eman behartzen, aplikazio bat, ezagutzera eman duzute, proba batzukin, baina bueno, hortxe, Itxi gazi behar izan gozo dugu, dago. baina itzuliko gara. Bueno, Hori eta da, gaur, hori da. pixkatola lotxatuta, labur egingo dugu zuzeneko, hau uste dut. Listo. Jarriko duzu, musikaren bat, Musika ETS jarriko edo dugu. lakoren bat, hola, desagertzear dagoen talde horietako bat. Bai, agur esaten dutena, baino kontzertu gehiago Hori da, iragartzen duten horienak, ez? guk esaten dugu kaixo eta gero itxi. Bestatuk esaten dute agur, baina jarraitze dute. Mundu alrebesetan, ez? Bueno. Humorekin, Luisio. Bai, gutxienez, Bai, bai. gainera, gaur dira 25 urte, pues, Ah, ez du albistea publikatu, ze ospakizunak geroago izango dira, baina vale. ofizialki Codesintax enpresa eratu zala Wow. notaritza batean, 3 lagun elkartu ginen, eta orain gente gehiago gara, eta bazkide gehiago ere bai, baina Hortaz ere, hau da horietako bat, hau zan onjela 25 urte, notaritza batean, zegoen, tipo hau. 25 urteetan, kontatzeko daukezue zenbat aldatu dan. Bai, baina, bueno, apustu nagusi bat, interneteko teknologiekin egitekoa, enpresa apustua, baina baita ere, Euskal Herrian eta euskaraz eta zerbitzu ematekoa. Mhm. Eta, bueno, irten Horren zaigu. inguruan bai, bai. Aberastu ez, baina jaten eman, bai.
Luisio, zorionak. Eskerrik asko. 3 hasi zinetela aipatu duzu, baina ekipo handiago bat Bai, bazarete. hogeita lau lagun eta, bueno, bazkidetza ere 15 lagunera ere zabaldu da urte hauetan, eta, bueno, Bueno, bueno. eh, ez, ez da demokrazia representatibo bat, baina, bueno, Baina bai, okerragoak egongo dira enpresak. bai, noski. Gustuko. Zorionak lantalde guztiari, Eskerrik zuei, asko. Luisio, eta hitz egingo dugu. Albiste Bai, gehiago eta datorren astean, ez dut uste konpondek da hain azkar iritsiko denik, bueno, taxaniarena, baina, bueno, sustatu, beste gauza batzuez ere hitz egin behar du, ez bere buruaz bakarrik. hori da. Orain dela asko adimen artifiziala ez dugula saio batean aipatzen, Vale, Luisio? ekarriko dugu. Nahiko geldi dago edo Datorren nola astean dago? adimen artifiziala. Eskerrik asko danagatik, Luisio, Bai, eta ondo izan, hitz egingo dugu. agur. Agur.